lagun batekin ninduan kotxean eskulan batzu geneuzkan egiteko goizean, eta orduan Blacky Books editorialekoek deitu zidaten, eta bantxe kotxean indoala lagun batekin, eta bueno, orduan pixkat harrituta eta kezkatuta ere bai, ze ezagizu janola erabilia izan dan, edo izan litekeen, edo eta orduan behar izan itun nola goiza, pixka lanpetua geneukan, etxera itzuli arte ez nun gehiago jakin, eta esan nien gehiago gero deituko niela, eta kokatzeko, ba, arratsaldea zan gutxura gara, eta, bueno, orduan ikusi nun. L'Europa está facendo con tanta generosità il posto agli ucraini che bussano la porta, così anche alle altre che vengono dal Mediterraneo, no? Questo è un punto che ho finito la visita con questo e mi ha toccato tanto, no? Perché ho sentito le testimonianze, le sofferenze, no? E che sono più o meno con quelle che credo che vi ho detto, che in quel libro piccolino che è uscito, Hermanito, in spagnolo, fratellino, e tutte le il via cruci di questa gente. Ba, testu inguruak pixkat lasaitu ninduen eta postu ninduen egia esan, zeren eta gauza bera darabilkit buruan azken asteetan, eta oso harrituta nago hemen Euskal Herri, ba, gure hurbiletik, medioak eta instituzioak nola ari diren biztan dena behar den gizan ateak zabaltzen, besoak zabaltzen, eta paperak lortzeko bideak errezten, eta nola baden urteak, ba, egoera berean datorren jendea, edo antzeko egoeran, edo sufrimentu izugarriarekin datorren jendea Euskal Herria zeharkatzen ari den, eta modu guztitako zailtasunak edo behintzat erreztasunik etzaien ematen. Eta orduan, bueno, oso harrituta nago, zeren gauza bat da, bueno, sensibilidade rik ez eukitzea, edo sensibilidade maila desberdin eukitzea, baina iruditzen zait, hain ageriko eta hain publiko jokatzea batzuekin ala, eta beste batzuek izkutuan, sufrimenean, eta esan dezagun Euskal Herria zeharkatzea bizi arriskuan, iruditzen zait, ja, lotsa gutxi eukitzea publikoki olako kanpainak aipamen minimo bat beste aldera ere egin gabe. Orduan, ba, postu ninduen, zeren eta uste dut mezu hori beharrezkoa dela. Hola, buenas noches a todos y a todas. Me gustaría agradecer todo el mundo que nos ha ayudado, nosotros los inmigrantes, delante de los ojos de la gente. Me gustaría decir a todo el mundo cada una persona tiene importancia, cada una persona lo necesita un respeto de humanidad de la persona. Hoy hay algún mensaje que ha llegado de mi móvil que la gente me ha mandado para decirme que el Papa ha leído mi libro. Bueno, muy emocionante, porque yo nunca he sentido que yo tengo algo importancia hasta allí que yo has llegado hoy. Bueno, batetik harridura, unkidura eta humoriare ematen dizu pixkat azkenean, zeren bitxia, egoera bitxi batean zaude eta esan nion eta ziren esan zian Le Pape, eta zeki Le Pape, eta oui, je sais, eta orduan kokatzeko behar izan zuen denbora eta hasieratik, bueno, unkitua ikusi nuen. Iristen den migrante bakoitza pasatako bidea pasata eta bidean tratatu duten gizan tratatu da, inorentzat garrantziarik duenik pentsatzeko indarri gabe iristen da, askotan. Eta orduan, bueno, Ibrahimak aipatu izan du, bai liburuaren bidean, harritu izan duena gehien hori dela jendeak nolabait arreta jartzea edo interesa erakustea, nolabaiteko garrantzia txiki bat sentitzea norbaitentzat. Eta zesan modu baita santuak egiten baldin badizu referentzia bat, bueno, garrantzia hori, pentsa muturreko garrantzia edo ikusgarritasuna duen persona baten eskutik, baina hori askotan aipatzen du, eta uste dut ongi egiten duela, mezuan simpleki esaten du, bere gizan, eta ni harritzen naiz bestalde konturatzen naizelako bat Ibrahimak segitzen du paperen
papera lortzeko burrukan, egora irregularrean, inolako laguntza da babesik gabe. Eta orduan, nola baiteko aita santuaren bedeinkazio izan arren, ba, Espainiako lege babesik eta inolako bedeinkaziorik ez du, eta ez Ibrahimak ez bere oran dauden beste askok. Eta nik Ibrahimaren kasua biskat ezagutzen dudalako hurbiletik, izugarria da babes maila paper gabeko egoera hortatik ateratzeko, egin behar duzun bidea, egin behar duzun burruka, izu ezin sinistuzkoa. Eta orduan, izugarrizko kontraste egiten zait batetik foko horiek eta bestetik itzalpe hori.